Aurrera pausoak onartuta ere ez dituzte protestak etengo. Donostia ospitaleko krisia konponbidean jartzeko oinarriak adostu zituzten joan den astean langileen ordezkariek eta Osakidetzako zuzendaritza. Gaur goizean Donostialdeko esiko zerbitzu buruek batzarra egin dute ospitaleko langileekin. Bilera hartan adostutakoak jakinarazi eta hurrengo urratsak zehazteko, baina aurreratu dutenez mobilizazioek ez dutetenik izango oraingoz. Langileen ordezkarien esanetan protestei eutsiko diete datozen egunetan Osakidetzarekin hitzartutako aurreakordioak ezartzen ari direla egiaztatu arte. Hori gertatzen denean, bertan behera utziko dituzte elkarretaratzeak. Are gehiago, joan den asteko bileran ahoz adierazitako konpromisoak idatziz eta sinatuta jasotzea galde egin dute langileek. Eta martxoan hamarkada bat beteko da foro soziala sortu zenetik, eta data hura baliatuko du foro sozial iraunkorrak bere lan etapari amaiera emateko. 6. foro sozialarekin. Azken hamarkadako aurrerapen garrantzitsuen oinarrian konfiantzazko espazioak sortzeko heldutasuna dagoela azaldu dute larunbatean Durangon eginiko ekitaldian. Haien esanetan, eragile instituzional, politiko, sindikal eta sozialak euren erosotasun eremuetatik ateratzeko gai izan dira gizarte kohesioa eta bizikidetza demokratikoa lehenetsita. Arratsaldeon, Frantziako ministroen kontseilua pentsio sistema reformatzeko proiektua onartzekoa da gaur. Elisabeth Borne lehen ministroak erretirorako gutxieneko adina 64 urtera arte luzatzea eta pentsioa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du. Neurri horiek erreakzio errekada eragin dute, hala egunotan protesta oso jendetsuak egin dituzte. Aiara Durreta. Frantziako ministroen kontseilua pentsio sistema erreformatzeko proiektua onartzekoa da gaur. Horren arabera, erretiroa gutxieneko adina 62 urtetik 64 urtera luzatu nahi du Elisabeth Borne lehen ministroa, eta horrez gain besteak beste 43 urtez kotizatu beharko da erretiroa hartzeko. Neurri horiek erreakzio errekada sortu dute eta sindikatuek deituta ostegunean 2 milioi pertsona kalera atera ziren pentsio erreformaren kontra egiteko. Gurean Baionan 10.000 pertsonak manifestazioa egin zuten eta larunbatean ere milaka izan dira kalera atera direnak. Sindikatuek deituta hilaren 31an berrirore kaleak hartzeko deia egin dute. Eta Bizkaiko metalgintzako langatazka bideratzeko beste aukera bat izan dute gaur sindikatuek eta patronalak Eusko Jaurlaritza bitartekari dela. Lehen hartu emanean ez da aparteko aurrera pausorik egon eta ikusteke dago gaur zer gertatzen den. Aiara. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkan ez dute aurrera pausorik eman. Gaur berriro bildu dira, bigarrenez bildu dira FEM eta ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak Eusko Jaurlaritza bitartekari dela. Baina ez dute akordiorik lortu. Hori bai, Eusko Jaurlaritzak proposamen bat jarri du mahai gainean. Hala ere, sindikatuek adierazi dutenez, salatu dutenez, Jaurlaritzaren proposamena eta FEMek azaroan proposatu zuena oso antzekoak dira. Hurrengo bilera ostiralerako finkatu dute, Jaurlaritzaren egoitzan, Bilboko Jaurlaritzaren egoitzan bilduko dira berriro 10etan bi aldeak, eta beraz ikusteke dago zein bide hartzen duen lan gatazkak. Eta Bizkaitik Gipuzkoara salto, gauerditik hasi dira salgaiak garraiatzeko ibilgailu astunak kanona ordaintzen Gipuzkoa lurraldeko A15 eta N1 errepideetan erabiltzeagatik. Aldundiak espero du oraingoan epaitegiek ez dutela araua baliogabetuko. Aiara. 15 hilabeteko etenaren ondoren gaur piztu dira berriro ordainketa arkuak N1 eta A15 autobideen Gipuzkoako zatian.
76 kilometroko ibilbide hori erabiltzen duten kamioiek ordainduko dute Gipuzkoako Foru Aldundiak ezarritako bidesaria. Bidesarietan jasotakoa ezinbestekoa dela errepideak mantentzeko, lurraldeko errepideak mantentzeko dio Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta urtero 20 milioi euro jasotzea aurreikusten dute. Fenadisnerrek salatu duenez, bidesari berriek igoera izugarria dute, eta 3 sindikatuak berriz adierazi du neurria zentzugabea dela. Bien bitartean, Gipuzkoako Foru Aldundiak esaten du bidesariekin aurrera jarraitu behar dutela. Baina guk aurrera jarraitu beharra daukagu. Behartuta gaude bai Europako Komisioak indarrean daukan direktiba dela eta baita ere batzar nagusiek horrela erabaki dutelako. Beraz, haserreak haserre guk aurrera jarraitu beharra daukagu. Orain arte diskriminazioa leporatu digute kanpoko kamioiekiko, baina diskriminazio hori ekiditeko egokitu dugu peaje berri hau da, tramo batean bakarrik jarri beharrean, tramo osoan, bai ene batean eta bai 15 osoa izango dira ordainpekoak. Eta Araban 2010 urtetik 2021 urtera arte, Arabak 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu. Izan ere, Euskadi Europako gazte gutxien dituen eskualdeen artean dago. 2010ean Euskadin 100 pertsonetatik 79 gazteak ziren. Orain aldiz, 60 egoera honen eragile bat da umeak izaten duten bataz besteko adina. Bizi itxaropena luzatu egin da, eta aldi berean jaiotza tasa txikitu egin dira, ama izateko batez besteko adina ere atzeratu egin da, eta honek ekarri du Euskadi bezalako gizarte baten piramide demografikoaren nolabaiteko perbersio bat. Euskal presoen etxeratzea aldarrikatzeko banderola berria Euskal Herriko balkoi guztietan egoteko espota da. Aro baten amaiera irudikatu dute sare herritarrak eta etxerat elkarteak ikur aldaketarekin. Euskal Herriaren siluetari begira geziak marraztuz irudikatu zen bidea duela 30 urte. Elkarri zuzendutako bigezi eta etxera leloa izango dira aurrerantzean Euskal presoen eskubideen aldeko mobilizazioetako ikur nagusiak. Eta elurra protagonista izan den astearen ostean, neguko temperatura hotzak, izotza eta elur pilaketak jarraitzen dute Nafarroan. Izan ere, foru komunitatea alerta egoeran dago. Zehazki, AEMETek maila horiko abisuak eman ditu temperatura minimoengatik eta elur pilaketengatik. Esaterako, Pirineoetan 7 gradu 0 azpitik aurreikusi dituzte. Eta Arabak neguko eguraldiari eutsiko dio 7 eguneko ziklo berri batean. Hotza, euria, haizea, elurra eta izotza izango ditugu hurrengo egunetan. Euskalmetek atzo baieztatu zuenez, bihar arte gutxienez abisu horian egongo da lurraldea elurragatik eta izotzagatik. Donostialdeko esiko zerbitzuburuek mobilizazioak mantentzea adostu dute goizean Donostiako ospitalean egin duten batzarraren ondoren. Osakidetzako zuzendaritzak joan zen asteko bileran lortu zituzten aurre akordioak garatuko dituela aste honetan espero dute, eta hala bada elkarretaratzeak bertan behera utziko dituztela aurreratu dute.
Frantziako ministroen kontseilua pentsio sistema erreformatzeko proiektua onartzekoa da. Gaur horren arabera, erretirorako gutxieneko adina 62 urtetik 64 urtera arte luzatuko da eta pentsioa jasotzeko 43 urtez kotizatu beharko da. Neurri horiek erreakzio errekada eragin dute. Sindikatuek deituta ostegunean 2 milioi lagun kalera atera ziren lurralde osoan erreformaren kontra egiteko eta Baionan 10.000 pertsonak manifestazioa egin zuten. Aurreikuspenak bete dira. Manifestazio jendetsua egin dute Baionan pentsio erreforma injustua erretiratzea exigitzeko. Horrekin denek gehiago lan egin beharko dugu gutxiago irabazteko eta beranduago joaiteko erretretara orduan bada segen nagusi bat zen eta dirua bada eta gerozta gehiago batzuentzat eta hor mugizten dute jende sumentzat. Beharko dute 2 urte gehiago egin lan eta ez gehiago irabazteko, 43 urte lan behar da egin eta hori denak ezin onartuzkoa dira. Frantzia osoan 2 milioi lagun kalera atera dira Emmanuel Macron presidentaren gobernuak aurrera eraman nahi duen pentsioen erreformaren aurka egiteko CGT sindikatuak emandako datuen arabera. Poliziak berriz kopurua 1,12 milioira murriztu du. Lehen helburua lortu dute, orain manifestazioa iraunkorra izatea nahi dute, eta urtarrilaren 31an beste grebagun bat deitu dute sindikatuek. Banaketan oinarritutako pentsio sistema ez dagoela arriskuan ohartarazi dute sindikatuek eta ezerk ez duela justifikatzen hain erreforma bortitza. Eta ez da lehenik kutsa, ez da hutsa, ez da zilo handirik eta orduan etzen bat ere presarik. Eta sistema kinka lagian dela. Hori ere ez da realitate bat. Badakigu ondoko egunak eta mobilizatuak egonen galera karrikan. Zeren egun bat ez da aski izanen erreforma hori borrokatzeko. Parisko kaleak bete zituzten ostegunean Elisabeth Bornele ministroak proposatutako erreformaren kontrako aldarriek. CGTren arabera 400.000 manifestari bildu ziren. Protesta oroar baketzoa izan zen, baina istilu batzuk egon ziren. Poliziak 18 lagun atxilotu zituen armazuriak eramateagatik eta txikizioak egiteagatik. Ezkerreko alderritako ordezkariek ere parte hartu zuten mobilizazioetan. Ez ordea eskuimuturreko RN Batasun Nazionaleko buruak, haiek ere erreformaren aurka egon arren. Protestek jarraituko dute, hilaren 31an berriro mobilizazio jendetsuak egitea espero dute. Izan ere Macronek dio, erreformarekin jarraituko duela, errespetuz, elkarrizketarako asmoarekin, baina irmotasunez eta ardura erakutsiz. Eta norabide aldaketa egonda Bizkaiko metalgintzako lan gatazkan. Gaur berriro bildu dira sindikatuak eta patronala Jaurlaritza bitartekari dela. Urtebete baino gehiago luzatu da 56.000 langileri eragiten dien lan hitzarmena berritzeko negoziazioa eta auzia bideratzeko etorri da bitartekaritza. Bizkaiko metalgintzako lan gatazka bideratzeko bigarrenez bildu dira FEM eta Comisiones Obreras, ELA, LAB eta UGT sindikatuak Jaurlaritza bitartekari dela. Momentuz baina akordiorik ez, Jaurlaritzak alde bakoitzaren eskaerak entzun ondoren proposamen bat jarri du mahai gainean. Aurrera pausuak egon dira, hala ere sindikatuen ustez ez dira nahikoak. Aurrera pausuak guretzat egon direla, baina ez direla nahikoak. Hori noren bakoitzak gero interpretatuko du, modu batean edo bestean. Guretzat ez da nahikoa. Oraindik mahai gainean dagoena akordio batera heltzeko, horregatik jarraituko dugu lanean. Baina kasu honetan ere ez da nahikoa izan sindikatu ontzat eta ez da gudakigula patronalarentzat ere. Hortaz, ikusi beharko dugu hemendik aurrera ere, bitartekaritza lan honek aurrera pauso gehiago ekarri ditzaten. Comisiones Obreras, LAB eta UGTek eskatu zuten bitartekaritza eta FEMek onartu zuen. Ela ere bileran izan da, hala ere uste du negoziazioa mahai ofizialean egin behar dela eta akordioa mobilizazioen bidetik etorriko dela gaineratu du. Zentzu horretan, ikusiko dugu zer ematen duen bilera hodek eta benetan patronalak zerbait benetan egokia jartzen daben, baina handik uste dugu eta uste gorazi behar dela hori lortzeko uste dugu berriro berraktibatu beharko nukeela graebak eta borrokak Bizkaiko metalean. Negoziatzeko prest daudela adierazi dute sindikatu guztiek eta ostiralean berriro bilduko dira bi aldeak Bilboko Jaurlaritzaren egoitzan. Beraz, ikusteke dago zein bide hartzen duen negoziazioak.
Gai zaldatuta N1 eta A15 autobideen Gipuzkoako zatiko ordainketa arkuak zabalik dira berriz, 15 hilabetez itxita egon ondotik. Gipuzkoako Foru Aldundiak argudiatu du bidesarietan bildutako dirua premiazkoa dela herrialdeko errepideen mantenurako eta beraz azaldu dutenez ezinbestean zegoen berriz martxan jarri beharra. Eta Foro Sozialak bere ibilbideari amaiera emango dio bere sorreratik 10 urtera. Foro Sozial iraunkorra osatu duten eragileen aniztasuna eta hartatik kanpo dauden eragileekin eratu duten lan harreman sare zabalean islatzat jo dute. Elkarrizketaren kultura berri bat eraikitzeko egindako lana. Azken hamarkadako aurrerapen garrantzitsuen oinarrian konfiantzazko espazioak sortzeko heldutasuna dagoela azaldu dute larunbatean Durangon eginiko ekitaldia. Horrela aritu da gaurkoan gurean Eneko Kaie Foro Sozialeko kidea. Aurrerapausorik garrantzitsuena izan da etaren armagabetzea eta desegitea 2017an eta 2018an eta gero baita ere biktimen esparruan eta presoen gaian auzian baita ere eman diren aurrerapauso garrantzitsuak, eta adostasun berriak sortu egin izana baita ere nik uste dut balorean jarri egin behar dugula, bai adostasun politikoak eta baita ere sindikalak eta herri mugimenduetakoak. Hori da urtarriaren 21ean Zapatuan jakitera eman genuen Durangoko ekitaldi horretan. Baina nik uste dut garrantzitsua dela aipatzea baita ere ekitaldia baino lehenago gizarte zibilarekin topaketa bat antolatu egin genuela. Gure ustez, merezi izan du. Prozesua bera emankorra izan da. Bizikidetza demokratikoa bezalako funtsezko eta lehentasunezko kontzeptu baten inguruan eztabaidatu eta sakondu izanagatik. Euskal Herriko gatazkaren ondorion konponbidea sustatzeko egundoko ekarpena suposatu zuena. Nik uste dut momentu honetan badagoela talka bat Euskal Herrian eraikitzen ari den memoria eta Estatu Espainolean oraindik segitzen duten errelato edo kontakizunaren borrokaren aldeko edo bakarraren aldeko urratsa. Demokrazia horrek eskubide kolektiboak eta gure lurraldean dauden herrialde ikuskera anitzak errespetatu behar ditu. Gaur egun biktima guztiak, baita ere torturako biktimak eskubide dute egia, justizia eta reparaziorako. Hain zuzen, gatazkaren konponbidean aurrerapausoak eman den alor bat da euskal presoena. Etxeratek eta Sarek iragarki berri bat estreinatu dute igande honetan, euskal presoen etxeratzea aldarrikatzeko sortu den banderatxoa zabaltzeko asmo. Zikur berria eta gogo berrituak salbuespen neurriei amaiera eman eta presoak etxera ekartzeko, hain zuzen ere. Hamarkadetan urrunduta, sakabanatuta, labirintoan biraka eduki dituzte euskal presoak. Euskal Herriaren siluetari begira, geziak marraztu zirudikatu genuen bidea duela 30 urte. Eta sorterrira itzulera aldarrikatu dugu astez aste, egunez egun. Etxeko lehioetan ezarriz, kale eta plazetako elkarretaratzeetan ateraz, preso bat kaleratu den bakoitzean erakutsiz. Gure aldarrikapenaren ikur izan da banderola. Presoen eskubideen aldeko lanari bide emanez egin genuen. Hau da bere garaian sortutako ikurrura. Hau izango da ikur berria. Hemendik aurrera Euskal Herriko balkoietan
egon behar duna. Etxera ekartzeko zabaltzen den garai honetarako ikur berria dugu honako hau. 35 urte ondoren, presoak Euskal Herrian daude Euskal Gizarteari esker. Bada garaia etxera ekartzeko. Etxera bidea gertu, etxerako bidean oztoporik ez. Bidea ez da amaitu ordea. Gezien norabidea jarraituz Euskal Herrira ekarri baditugu, preso erbesteratu eta deportatuen etxerako bidea dugu oraindik egiteko. Eta gogo berrituta ekingo diogu azken txanpari. Eta gaiz aldatuta Espainiako gobernuak errefuxiatuak hartzeko zentro bat eraikiko du Gasteizen. Gasteizko udala eta Arabako Foru Aldundia proiektu honen aurka agertu dira. Salatzen dutenez, ez du EAEko errealitatea kontuan hartzen, ez da eredua ere. Beatriz Artolazabalek, berdintasun justizia eta gizarte politiketako sailburuak adierazi duenez, gutun bat bidali dute Espainiako gobernuari, PSEk berriz gogor kritikatu du EAJaren adierazpenak. Bere aldetik, Espainiako gobernuak adierazi du behin betiko egitasmoa dela. 10 urte zitzita egonda Arana klinika, baina azken egunotan atera den albistearen arabera, 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Proiektuak zenbait erreakzio sortu ditu, gehienak zentroaren aurka. Gasteizko udalak, Arabako Foru Aldundiak eta oposizioko taldeek gogor kritikatu dute proiektua. Oposizioko taldeek ez dute begi onez ikusi proiektua, ez da EAJ eta PSE alderdien jarrera ere. Are gehiago, PSE proiektuaren sustatzailea denean, eta EAJak onartu duenean hilabeteak zeramatzatela gobernuaren asmoaren berri izan da. Makrozentro hauek ez dute balio, ez diote mesederik egiten behar bezalako hartatzeari errefuxiatuei eta laguntza eske datozen pertsonei. EAJak berriz proiektua birbideratzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. Bai, 1000 plaza horrek etxe bizitzetan eta errekurtso txikietan dagoz. Eta gehiago behar diez. Horretan danok gauza adoz. Ez gauzen adoz da ereduagaz. Eta inoiz ez era formalean, ez era informalean, ez dugu jaso informazioa esaten asmoa zala 350 plaza planteatzea errekurtso baten. Gauzak horrela eneko Anduezak PSEen idazkari nagusiak salatu duenez lehendakariak eta Artolazabal sailburuak aspalditik ezagutzen zuten proiektua eta kritikatu ditu egin dituzten adierazpenak. Hablaba de retización incluso del riesgo que hay de provocar conflicto social con esta cuestión. Díganme ustedes si eso no es hacer un discurso xenófobo o un discurso, como ella misma diría, un discurso peligroso. Bere aldetik, Amapola Blasko nazioarteko babeserako harrera sistemako Espainiako gobernuko zuzendariak Radio Euskadin iragarri duenez, egitasmoa behin betikoa da eta ez dute atzera egingo. Eta kultura arlora salto, Pasaiako, Tuterako eta Ondarroako horma irudiak munduko 10 onenen artean daude. Orotara, 100 horma irudi aukeratu ditu Street Art Cities webguneak. Erabiltzaileen esku dago orain honen aukeratzea. Eta kiroletara salto, Argentinako gobernuak medikoki ziurtatu ditu Iker Bilbao eta Maia Agirre euskal mendizaleen heriotzak. Iñigo Urkullu lehendakariak jakinarazi duenez. Bilboko euskalduna jauregian deia egunkariak antolatutako jardunaldi batean eman du berria Urkulluk. Azaldu duenez, Jaurlaritzak Argentinan duen ordezkaritzaren eta Espainiako gobernuak Argentinan duen enbaxadaren bidez jakindu hiltzat eman dituztela bi mendizaleak.
etxetatik nahi dugu egon familien ondoan, gure babesa azaldu eta bere ondoan egon. Deportibo Alavés taldeak 102 urte bete ditu. 2022an ospatu zuen bere 100 urteurrena pandemiak sortutako egoeraren eraginez. Urteurrena ospatzeko himno berria sortu dute gaztelaniaz eta euskaraz, ezkutu berria baita ere, eta hainbat ekintza antolatu zituzten. Eskerrak irari zatearen, elkarri emanetaretzen, gure artetik falta direnak kolbakoitzean ekarretzen, txalo goraka zita mututzen zaita otxaia, babazorroen bufandak osatuko dit estarria. Deportivo que mentzua gazteiz osoa daukazu gaur zutik, zurekin topa egiteko maitasuna berritzeko Alavezen abaroan Araba ez da biluzik. Eta eguraldiari dagokionez, Araban abisu horia mantentzen da gaur zein biharko temperatura baxuak eta elurra egiteko arriskua direla eta izatekotan elur gutxi espero da, baina izotzarekin tentuz ibili beharko da. Eta Nafarroan elurra protagonista izan den astearen ostean, neguko temperatura hotzak, izotza eta elur pilaketak jarraitzen dute. Izan ere, foru komunitatea alerta egoeran dago. Zehazki, AEMETek maila horiko abisuak eman ditu temperatura minimoengatik eta elur pilaketengatik. Esaterako, Pirinioetan 7 gradu 0 azpitik aurreikusi dituzte. Kontuz ibili beraz eguraldiarekin eta horrela, heldu gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Zea Maiz taldearen Adore kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.